da fikzioko serie berri bat, lantzen egiana, eta kontatzen du Euskal Herriko ikastetxe bateko irakasle kuadrilla baten historia. Behaiei gertatzen zaizkion eguneroko bizipenak, eta bueno, hor sortzen dian egunerokuak. Egoitz Pagadita hirurok idea ulantzen hasi ginenean, arrapa uginun lehengo gauza izan zen personajiak, ez? Guri ze joku emate ziguen zortzi pertsonai hain desberdin lanagatik zortzi ordu baino gehiago elkarrekin pasatze dituztenak. Toki itxi baten, ez? Gran Hermano tipoa, hortan abatea sartuta hain desberdinak izan da. Eta horrekin nahi lanean. Nahi dugu gauza divertigarri bat egin, harina, eta ikuslea harrapatzeko moukua. Hortako nik ingurun dauzket Pagadita egoitz gidoilari moan egon goianak, ja esperientzia ondila dutenak eta ben gauza asko egiten, umorean, eta gero eukiko dugu ekipo teknikoan eta produzioan jende esperientziduna, eta oso harronagon aktore talde bat lotzen nahi gea, eta umorea egiten esperientzia ondila duen aktore talde bada, eta gainan ikustetuan arte danak batea, ba ez ditugula ikusi lanian, ez, da ilusio handia dauket behekin lana iteko. Danak ezin dira esan, ze oindik dana lotu gabe daukeu, baino aktoren tartean egon goia bai Ramon Agirre, Elena Irureta, Nagore Orbeltzu, Asier Sota, hemen daukeuna urekin, Xabi San Sebastian, Mikel Martínez, eta bueno, beste pare bat sorpresa hor gordeta ditugunak, oindik itxi gabe. Helburua divertitzea eta ni gustoa gelituko naiz jendia etxean DBH ikusten nahi baldin bada, saioa 40 minutuko saioa izango da bukatuta esaten baldin bada, bukau alda. Da urrengo aste arte zai gelditzen baldin baia. Gure helburua hoixe. Eta bueno, lanean hasteko ilusioekin gaudela.